Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiaren ekainaren 6ko epaiak atzera bota du Bilboko udalak 2010ko irailaren 23ko osoko bilkuran onartutako espazio publikoaren ordenantzaren kontra jarritako administrazioarekiko auzi elegitea. Epai horren aurrean, Kalea Guztiona da plataformak honakoa adierazi nahi du. Epaiak agerian uzten du botere judizialak eta udal gobernuak ikusmolde berbera dutela bizikidetza sozialaz eta espazio publikoaren edo kalearen erabileraz. Gure ustez, espazio publikoa bizikidetzarako eremu askea izan behar da. Sorkuntzarako, pluraltasunerako, ideietarako, adierazpenetarako, mugimendurako eta gozamenerako eremu librea. Zentzu guztietan gure hiria bizi eremua bilakatuko duena. Epaiak erakusten duenez, botere judizialaren eta udal gobernuaren ikusmoldea guztiz bestelakoa da. Biek elkarratuta legeria alderdikeriaz aplikatu eta oinarrizko eskubideen interpretazio murriztailea egiten dute. Azken asteotan ikusi dugunez, ordenantzaren aplikazioak argi erakusten du auzetigeak ordenantzaz egiten duen interpretazioak ez duela inolako zerikusirik haren aplikazio zehatzarekin. Udalak behin eta berriro erabili du, ez da interes publikokoa leloa denetariko jarduerak debekatzeko. Aitzakia horrekin, herritarrei inolako eragozpenik sortuko ez zieten, eta espazio publikoaren erabilera privatibo edo berezirik egingo ez zuten oso jarduera desberdinak debekatu ditu. Jokabide horrek argi erakusten du zein den udalaren helburua, orain auzitegiak berretzi duena. Kalea herritarren gozamenerako eta erribindikazioetarako erabiltzeari mugak jartzea. Ordenantza aplikatzeko eta era hori oso urrin dago auzitegiak inozoki aipatzen dituen irizpide logiko, tekniko edo esperientzia komunikoetatik. Udala ez da errespetatzen ari auzitegiak ordenantza berrestean ezarritako aplikazio esparrua. Orain arte bezala, aurrerantzean ere, plataforma osatzen dugun taldeok ordenantzaren kontra agertuko gara. Espazio publikoaren erabilerari buruzko eztabaida soziala egitea eta inplikatutako eragile guztiei parte hartzeko eta erabakitzeko aukera ematea exigituko dugu. Eta ez ditugu onartuko herritarron eskubideak murrizten dituzten debeko arbitrario eta bidegabeak. Azkenik, jakinarazi nahi dugu, ez dugula kasazio helegiterik jarriko, bi arrazoirengatik. Batetik, oso garesti ateratzen delako. Izan ere, taldeok gure poltsikotik ordaintzen ari gara auzibidea, eta udalaren gastu judizialak herritar guztiok ordaintzen ditugu. Bestetik, garrantzitsuena ez delako eztabaida juridikoa, baizik eta bizikidetza soziala nola ulertzen den. Askatasunaren eta respetuaren ikuspegitik, ala debekuaren eta murrizketaren ikuspuntutik. Hor bai, hor borrokan jarraituko dugu.